Eta ala harrapatu nauzue, azken ukituak ematen gaurko albistegi zerbitzu honi. Baldakizue, jakin badakizue batzuk, baina akaso beste zenbaitzuk ez kipi egiteko ez gatozela telebista, saio edo informazio zerbitzu ondara, galdetu bestera Jenni Lopez lankideari azen olako ukitu eman dion Shakiraren kantu errebelde edo ereserkia ezagun honi. Barkatu beste bide bat hartu dut eta ez nator berriz ona. Askotan zinalatzen dut eta denbora guzti honetan zuk ziki nahi ninduzu. Txori txipi nahi ninduzun orain beti ni naiz nire buru. Ez dira hankak behar eguak badira, ez dut beste inor behar. Sentitzen naiz, libre sentitzen naiz. Diziratua naiz, horregaitik ez nago zure dakoekin. Hau da zuk berri zentzuteko gorde buruan boten mamua. Zurekin nahiko daukazu emakumea eta alduna. Ez zut inori inoizu txipi egiten, kaiolatik denok kartelkarera giten. Zer du hain berezia Frida Kahlok? Akaso alderatu ote duzue Che Guevararen ikonoarekin? Ikono hainbat baditugu eta mendea atzera egin ere bai. Besteak beste, Frida Kahlo gogoan hartzekoa baita, joan den mende hasierakoa, eta aizue mundu zabalean arakatzen hasita, Bilbotik Parisa, Buenos Airestik Sydneydera, bizirik da Frida Kahlo, eta ez bakarrik kontu estetiko edota irudi bereziagatik. Horri buruz, nork emango dizkigu argipen edo argizpi batzuk, izan ere, nahi zen, sartu, eta bertan duzue nahiko kuriosoa baden, eta informazioa akaso berri eta digarriak egingo zizkizunak dakartzanak. Amaia Areñaga, Bilbo, aurrera, eskerrik asko gaurrean izategatik, plazerra, beste bain ere? Kaixo Bilbo, euritxu ontatik, zemon zaudete? Ongi, zer iruditzen? Born Baby Burn irakurtzen da, egoki ez da, gure saiorako. Amaia, interesgarri iruditu zaigu, irakurri dugu, sareak arakatu dituzu, bideoplataforma ezberdinak, badira plataforma adituak edo esan dezagun nahiko eduki aurkitu ditzakegu Fridari dagozkionak, argazkiak, bideoak. Nolabait ordenatu egin duzu eta gainera nahiko erakargarri egin. Zer du hain berezi galdezka gainera? Konta eguzu, Amaia. Bai, hori da kontua, ez da asko bilatu behar, ala eta guztiz ere. Segia da Frida Kahlori buruzko albisteak, esalditsuak, gauza asko dago sarean, betidanik, sarean dendetan baita ere, ez? Denetatik aurkituko duzue. Bitxiain zitzaidan batez ere, Bilbon erakusketa bat egon Euskalduna Jauregian, bertan Elisabeta Mendibe marrazkilaria ez da artista bat, eta gauza berezak egin ditu, Frida aitzaki hartuta erakusketatxo bat antolatu zuen, ez? Hortik tiraka, batean aurkitu nuen hori Parisen beste erakusketa handi bat zegoela, eta galdera bota nion nire buruari baita ere, ez? Frida guztiok ezagutzen dugu, oso irudi ikonikoa da, oso zerbait romantikoa dauka baita ere, baina ez dakit gehienok oso ondo ezagutzen dugun pertsonaia, ez? Ze Frida gauza asko zan, baina zan emakume ezindu bat bere ezintasun horren kontra oldartu egiten zana, errebelatu egiten zan, bizitzaren kontra ere errebelatu egiten zan, eta zan emakume komunista,
emakume bisexuala, erlazio lesbiko asko izan zituen, bere bizitza sentimentala ere oso mugitua izan zen, artista bezala apurtzailea baita ere, eta pentsatzen dut agian askorentzat gauza horiek ez ezagunak egiten dira, igual gehiago bere ikonografiatik helduta ero, bertaratu egin dira Fridaren mundura, baina Fridak kapasko ditu. Zentzu horretan gainera, akaso garaian kokatzarek gauza edo ariketa interesgarria da. 1907an jaio zen, eta gazte, 47 urterekin joan zen, 1954an. Ze Euskal Herritan bizi ginen Fridaren garai esan dezagun natural hartan? Ze akaso horrek oraindik ere gehiago zabalduko dizkigu begiak, zenolako ezagit, berritzailea, puskatzailea. Hombre, mende hasierako emakume bat izan zen, ordurako baita ere, Euskal Herria, bazan Euskal Herria oso klasiko bat, industrializazioaren hasierakoa, Mexiko ere antzekoa zen, beha sortu zan oso etxe berezi batian, bizitza laburra izan zuen baita ere, eta oso berezia baita ere, ez? Eta, bere bizitza markatu zuena izan zen, aita zeka zuen alemana eta argazkilaria, hortik esate dute, horregatik zekien ondo, argazkietan hain ondo ateratzen, ez? Argazkilaritza kontrolatzen zuen eta bazekien irudia eta bere gorputza nola jarri baita, ez? Aita aleman jatorrikoa, ama mexikarra, baina bere amaren aldetik, amonaren aldetik, indigena zan baita ere, beak ez zuen ez da eskuntza ere zautzen, baina bere momentuan eintzun baita ere, bere sustraietara begira eta horren aldarrakapena eintzun, ez? Eta, hombre, Fridaren bizitza, nire uste bi gauza dira, eta beak ere horrela aipatzen zuen, ez? Bere, pentsa, mende hasiera hortan, neska emakume bat, beak nahi zuen etxe hon batian jaiotakoa, eta, lehenengo jaiozan eta handi gutxira urtekin polioa jasan zuen, eta gero, 18 urteekin, justo medikuntza ikasi nahi zuenean gara hori hortan baita ere, zegoen emakume asko hori egiten zuenik, istripu latz bat izan zuen, eta arrezkeo gelditu zan moduan. Mugikortasuna galduta erabat, bizkarrezurra, dana oran lotuta bezala, batez ere oso bizitza mingarria izan zuen. Eta, justot, pasazituen garai hori oian etzan hasi mugitu, hainbeste behakuntzaren artean, bakartasunean, eta hori modu batean barrurotz behiratu zuen, eta horren kontra hori oldartu rebeldi bat atea zitzaion, bere bizitza zaite izanen gogorra, eta bizitza zaite izan horrela, baita ere Mexikon, batez ere emakumeen egoera, eta baita herria nola zegoen ikusten zuen argi, eta emakume hau izan zen, horiek, kamiseta horiek daramatzaten ere ezakite, erabat komunista zala, bera eta bere gizona, baita ere, eta, Troski izan zuen etxian, Troskiren maitale izan zen baita ere, zetxortan egon zan gu, kakanazte bat hortxe bata bestiarekin enroiatuta ibilizean, eta, oso garai mugitu izan zen, oso garai berezia, munduko gerran arteko garai mugitu horretan bizi izan zen, surrealismoarekin lotura handiak izuten, zenarra zen Diego Rivera baita ere, Mexikoko, bakizu, bitxia da, bere garaian, Diego Riverarekin eskondu zanean, Frida oso gaztia zen, 18 urte bat izango zituen, eta Diego ondako 3. eskontza zen, eta, zan gizon bat, Mexikoko eta nizto Latinoamerikako muralistarik ezaguna, behak zuen ospea. Eta ze pasatuan, denporaren poderioz eta batez ere Frida feminismoaren 60. hamarkadan feminismoan Fridaren pertsonaia eta artista
errebindikatu zuen. Eta Errezkeo Frida bihurtu da ikono global bat, Diego ez da ezaguna, eta Frida da hortxe muga horretan, ez? Nik ikuste dut muga horretan, ez dakit bera ize irudituko zitzaion, oren berai buruz daukagun irudia eta Frida mania horri buruz ez dakize pentsatuko luken, ez? Bera zan, makume bat gauza oso garbi zituena eta batez ere etzan azalian gelditzen, ez? Gauzak oso modu zuzenean eramaten zituen eta azken neurri arte. Bai, jazte bere estetika propioa sortu zuen, garai hortan ikuste dituzu irudiak, garai hortan emakumeak beste modu batean jazten ziren. Ni uste dut oraindik korsearen bukaera izango zen, eta beak jantzi indigena horiek erabiltzen zituen baita ere hankak pixkat estaltzeko baita ere, baina gero, ikuste duzu, mantendu zuen bere naturaltasun osoa eta berak errebindikatzen zuen punto mexikar hori indigena hori eta propioa baita ere, ez, bere irudia. Eta ez dakit gaur egun oso ados egongo zen berai buruz daukagun irudiarekin, Gai, egia esan da, interesgarria da ari hori, ezingo diogu galdetu, egia da, esan dezagula lehen selfie horiek oso ondo kontrolatzen zituen emakumea zela, ez? Garai hartako sare sozialak denboran bestera batera dilatatu dira, baina bere irudia oso ondo oraiki eta neurtu zuena, akaso berak uste baina gehiago. Bere retratuak ikusteko aukera donola badaukagu, ez? Amaia? Elisabete Mendiberen eskutik? Bai, gero oso bitxia da Pariseren dagoen erakusketa, aukerari baldin badaukazu ero, bentsa salseatu dezakezue interneten dago Pale Galiera museoan, hau da Miren Arzaius Euskalduna zuzendari dagoen museo hori Parisekoa, hortxe dagoen erakusketa oso bitxia da, bitxia inzitzaidan, erakusten diren horietuak dira bera hil eta gutxira, 54an hiltzan, Diego Riberak agindua eman zuen bere bizizian etxeko komunaren osteko bestuario antzeko batero izango zen etxe urdina ditzen. Mexikon egon direne gehienek ezagutuko dute ze da oso museo ospetsua eta jente asko zuten da. Bere etxeko etxe urdin horren komunaren ondoko gela bat itxita egonda oin arte. 2017an zabaldu zuten orduan eta hasizean behiratzen zertzegoenan. Eta baita ere, agertu dira bere jantziak, zigarroen zulotxo ez beteta, erraiten zuen etengabe, berak erabiltzen zituen korseak, bizkarko minaketzeko eta tente izateko, korse antzeko batzuk eramaten zituen, eta korse horietan marrastu iten zuen, denetatik, ez? Ikonografia komunista ez beteta dago. Agertzen baitaren beak erabiltzen zituen kremak, margoak, obidetu personal asko, oso bitxia da ikusteko eta bere jantziak nolakoak ziren eta bere realidad egunerokotazuenean zera biltzen zituen gauzak, modak ere virtualidade hori dauka baita ere, zerakusten dugu nolakoa garen, nola eraikitzen garen baita ere, oso garrantzitsua da, bakoitzak itxura eman nahi duen, eta emakume honek pixkatu ulertzeko interesgarria da, daude jantziak eta gero bere margo, gogor eta bortitz horiek, bera beti erdibituta agertzen zen, bere bi alderdien artean, Hori bakarrik ez, gertuago dugun erakusketa, Elisabete Mendibek egindako erretratu horiek, eta bere hitz hauekin agurtuko zaitut, Amaia, sentimendu oso sakonak eragiten dituen artista dela, bai estetikoki, bai emozionalki, eta bi eratara hunkigarria eta ikusgarria, eta obra bere baitan gogorra dela berea, ezta? Baduela gogortasun bat, eta barneko energia eta karga handi bat, ez? Bi zerak. Bai, bere barnean zuen mino hori eta aurra galdu zuen baita ere, eta hori adierazi zuen baita ere, eta, emakumeo bezala gaina ulertu ezakegu, asko Fridaren mundua. Baina zate izut, gero beha zan, apurtzailea oso, bere bizitza bizi zuen, atea nahi zion altzuen zuku guztia, altzuenean gela hortatik atera, bizitza eran nahi zuen, depora gutxi izan zuen horretako,
baina, bueno, errebendikagarria da. Miren Arzailusi galdetu beharko diogu orduan. Irakurketa estetikoa. Eskatuko dugu bizita bat. Bai, ez da plantxarra, Amaia, hitz hartzen dizut. Amaia Areñaga, Bilbotik, naizen publikatu duen erreportajea txikia esan du, baina interesgarria benetan, gomendioa mendi luzatzen dizueguna, eta eskerrik asko, Amaia, beste behin ere, hor bestalan izategatik, maite zaitugu dakizu. Ederki, Amaia. Guk zu ere bai, ondo izan, Amaia, muxa hondi bat. Bale, muxa hondi bat. Hori beraz, Amaia Areñagak gaur ekarri diguna, ez galdu, naizen duzue, Frida Kalori buruzko erreportaje interesgarria eta argazki ederrak dakartzana gainera, zer duain berezia Frida Kalok, beraz, gaur ekarri nahi izan dizueguna. Bestelako kontuak ere bai, emakume Master Cup, badakizue zerrote den pilota kontuak, emakume kirolariak sutsuak eta adoretsuak, frontisean eta frontoietan emakumeok geure tokia armailan zein kantxan egitea, ez baita ez gauza makala. Hori beraz, emakume Master Cupen aurkezpenari dagokionen, emakumeak eta kirola nola ikusten dute auzia kalean, zer ote dio herriak, Nerea Gartzia Gasteiz aurrera? Kirolaren baitan azken egunotan polemika sortu da Zadar estadioan ikurrina bat kendu zutelako. Osasunaren jarraitzaileek gogor salatu dute gertatutakoa eta erantzun bat eskatzen dute. Zer pentsatzen dute honi buruz gasteiztarrek? Hore, nik uste dut ezetz ikusten da, desberdintasuna oso argia da gizonezkoen futbolari ematen zaion garrantzia eta emakume. 18 urte eta ondoren Osasunak finalerdietara ailegatzea lortu zuen, baina atzo ez zen albiste bakarra izan, banderak eta ikurrinak ere protagonistak izan ziren. Azken egunotan polemika sortu da ikurrinak eta Nafarroako banderak Zadarretik kendu zituztelako. Kalera atera gara herritarrei galdetzeko zer pentsatzen dute honi buruz. Niri iruditzen zait beste dozen bandera bezalakoa dela, gainera ofiziala da orduan ez dakit zein den zergatia kentzeko. Lotxagarrie, benetan lotxagarrie, ikurrina bat kentzea eta Nafarroako bandera bat kentzea hori ezin dalako egin, pentsa dut dalako herribet eta hori gertatu arren hori guk borrokatu behar dugule dekogun herri eta guk urruzen gauzek. Sinceramente no me parece muy bien porque es algo que nos representa y debería de estar ahí. Bueno, uste dut jende guztia daukala eskubidea nahi duten ikurrina horra eramateko eta kentzea edo ez kentzea uste dut es de la egin behar. Donde forma parte casi de una identidad de un grupo de gente, pues tampoco una bandera, por ejemplo, de una peña no la van a quitar. Entonces, me parece una tontería. Ez dakit oso txarto ditutzen zait, norberak eraman aldu nahi duena zelaira eta ez dakit txarto iruditzen zait beste batzuk, beste zelai batzuetan erabaten duten nahi dutena eta hor justo kentzea ikurrina bat eta hor segurata batzuk ez zait ondo iruditzen ez dakit. Emakumeen kirolari buruz eta euskal ikurrak eta futbol estadioak izan direlako egunotan kalean egin ditugun itaunak, badakizue Osasunak txartela lortu duela kopara eta batez ere ikurrina eta Nafarroko ikurrek lagunduta, bart gaueko zuzeneko futbol partida horretan, alboko sakeetan bazeuden ala estrategikoki kokatutako ikurrinak eta inoiz baina gehiago ikusi ditugu batez ere 20. minutuan. Tira, Euskaldunak futbol estadioetan noski baietz, zaletu gorritxo eta bestelakoak euskal ikurrekin bat egiteko joeran baitaude guztiak, baina Euskaldunak aizue
Urrezko hartzetara, Oskarretarako izendapenetara ozta geratu da Esti de Silva, Esti Urresola berriz, urrezko hartzak eta Goya sarieta eta orain antzerkiari lotuta Max sariak hemen ere Euskaldunak barra Euskal kulturaren loraldi betean murgildu ote gara. quiere salvarse, huye de mi lado. ¿Consentís en renunciar a la corona, sí o no? ¡Infierno por esta traición! ¡Un espejo! Entre las numerosas pacientes que traté durante aquellos años, Rosa Teresa será seguramente la más interesante. Dicen que los músicos son ciervos heridos. Rosa Teresa es un nombre mortaja. Yo le voy a llamar Piedra. Ay, tarara loca, muévela. Patuak elkartu gintuen, Igogailu batean. Haupa, Kaixo, ze pixutan azatz? Laura ganera. Nire bai. Nik emango diot. Barkatu, Ateak iste. Eta gu pozarren noski baietz. Bestelako kontuak ere bai, musika zuzenan badakizue kolpez-kolpe saioa ia bezain beste ikusten den musika saio martxosoa, Koldo Otamendi gidatuta oraingo honetan, Joseba Irazoki eta Peti Donostiako kafe antzokian, Doka kafe antzokian harrapatu zituen kojok eta antxe elkartu biak ala biak. Zaren ondoren norbaitek garbitu egin behar du, gauzak ez dira beraiek bakarrik txukunduko. Eta gaur bukatzeko musika ukituarekin segituko dugu, pasadena taldearen Zerua ireki abesterekin gaur gabean non joko oteko dute, orain argituko dizugu segidan pasadena. Zerua hau aiztoz ireki nahi du, gaur erditzeko eta gure gainera jauziko dira dena ametsik ederrena.
Pasadenak talde Gasteiztarra Arabatik gaur Bilbo aldera dijoa eta kafean txokian duzu, gaur ordu honetan ez galdu pasadena taldea guko osoko dugu eta honekin adio esango dizuegu, baina bihar gehiago badakizue kolpez kolpe Antenatikat albistegi zerbitzua egunero hemen zuzenean izango duzuela eta gehiago ere bai sare sozialetan, plataformetan hortxe gaituzue eta asteburuan ere bai ekipo osoarekin larunbat eta igande gauean kolpez kolpe talde osoarekin eta makina betean, besterik ez eskerrik asko aio.